Baso ilun eta sakonean. Isil-isilik dago baso guztia. Guztiak lo daude. Gaueko pizti txikiak izan ezik. Eta bat-batean, Otxokumeak amari deika. Baina, jakin daiteke? Zer gertatzen den? Hau da, hau zalaparta. Amatxo, amatxo, ez diguzu gau muxurik eman. Muxua, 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 esan zuten otxokume guztiek. Nola ezetz? Banan-banan eman dizuet gau on muxu bat denei. Ba orduan, amatxo, ez diguzu pupurik sendatu. Pupua, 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 esan zuten guztiek. Nola ezetz? Banan-banan sendatu dizuet guztiei pupua. Ba, orduan, ez diguzu kontatu gau on ipuinik. Ipuina, ipuina, ipuina. Nola ezetz? Bai, bai, gaur ere kontatu dizuet. Amatxo maitagarri baten ipuia kontatu dizuet. Bere haur txikiak lo hartu ezinik eta basoan utzi dituen amatxo baten historia kontatu dizuet gaur. Ah, egia. Ba, amatxo, ez diguzu gau kantua kantatu. Kantua, kantua, kantua. Gabon kantua. Gabon kantua. Kakazarra. Ondo da, ondo da. Gabon kantua kantatuko dizuet. Baina kantatu bezain pronto, danak lotara. Aupa, aupa, amatxo! Eta orduan, otxo ama kantari hasi zen. Otxo txiki, otxo maite, zulotxoan gorde zaite. Xapik ikusten bazaitu, kris-kraus, kris-kraus, jango zaitu. Ez nau jango, jango zaitu. Ez nau jango, jango zaitu. Otxo txiki, otxo maite. Eta amatxo, kantatzen zijoan bitartean, otxokume guztiak zulotxoan gorde zaite. Begiak ixten joan ziren banan, banan, banan. Gaua da, baso ilun eta sakonean, isiltasuna da nagusi. Guztiak lo daude. Eta bat-batean, amak buelta erdia eman. Eta bere oherako bidea egin duen momentuan, bat-batean, krak!